Berehala mediku azterketa egitea tokatuko zaigu. Enpresak egiten dituen prebentzio jardueren artean, lanean osasuna zaintzea dago. Horretarako hainbat tresna daude, adibidez, mediku azterketak eta lan istripuei buruzko inkesta eta estatistikak. Lanean osasuna zaintzeak laguntzen du arazoak identifikatzen, neurriak planifikatzen eta funtzionatzen ote duen ikusten. Eta zaintzeko edozein mediku azterketak balio aldu? Ez, azterketak norberak dituen arriskuekin lotuta egon behar du. Adibidez, audiometria bat egiten da, zaratarekiko esposizioa badago, pizkarraren miaketa egiten da, zamak maneiatu behar badira, odoleko beruna aztertzen da, eragile kimiko horrekin lan egiten bada. Probek, langileen duintasuna errespetatu behar dute. Eta zer gertatzen da emaitzekin? Zuen osasun egoerari buruzko txosten konfidentzial bat jasotzeko eskubidea duzue. Enpresari eta zuen ordezkariei zaintzearen ondorioak besterik etzaizkie ematen. Horrela, enpresaren osasun egoera orokorra zein den jakin daiteke, osasun kolektiboaren zaintza da. Derrigorrezkoa alda mediku azterketa egitea. Eskubide voluntarioa da, baina derrigorrezkoa da legeak hala esaten duenean. Horrez gain, lan baldintzen eragina pertsona batengan ebaluatzeko beharrezkoa denean, edo pertsona baten osasunak bere burua zein gainerakoak arriskuan jar ditzakenean. Kasu horietan, langileen ordezkariek aldez aurretik txostena egin behar dute. Gainera, enpresak ziurtatu behar du babesten direla haien ezaugarri fisiko, mental edo sentsorialengatik zaurgarriagoak diren pertsonak. Noiz egin behar dira? Lan berri batean hasten denean, arrisku berriak dituzten zereginak egokitzen direnean, eta osasun arrazoiengatik denbora luzez lanik egin gabe egon denean. Amiantorekin lan egin ondoren ere, azterketak ere egiten dira. Baina, ez nahastu mediku azterketak bajen kontrolarekin, ez langileen hautatzearekin. Alegia, osasuna zaintzea garrantzitsua dela. Noiz egokitzen zaigu orduan azterketa egitea? Egin beharra dugu. Zalantzarik izatekotan, zuen prebentzio zerbitzuarekin harremanetan jar zaitezkete, eta informazio gehiago behar izatekotan, Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuarekin.